Basko-Navarro trena arrasatera duela 100 urte iritsi zela aitzakia moduan hartuta, Zaldibarko frontoitik Elorregirainoko ibilbidea kontu kantaria egin zuten zapatuan udalak antolatutako bisita gidatura batu ziren herritarrek. Arrasateko turismo teknikari Arantza Otadui izan zuten gidari, eta orain dela 100 urteko arrasaten murgildu ziren haren kontakizunari esker. Asko Davidz komentatzen, egunero erabiltzen ebien garraio bide bat zala, bai Oñatitik ona eskolara etorteko, ero hondartzara fateko udaldian, beraz nik uste dut, Mondragoko hainbat belaunaldintzako oso gertuko tresna bat izen zen. 70 hamarkadan arrasaten apenas etzien ikusten automobilik, eta trena zan benetan herritarra gora bera ibiltzeko erabiltzen zen tresna. Zaldibarren abiatu zuten bizita eta Elorregira artean oinez eta mantxo-mantxo baina geratu barik egin zuten aurrera duela 100 urteko kontuak gogora ekartzeko. Meatzaritzan eta industriaren iraultza, populazioaren hazkundea, Biteri eskola, Union Cerrajera. Horrez gain, datu esanguratsu baten berri ere eman zuen bizitaren gidariak. Datu kurioso bat hau, okerrez banau, Gipuzkoan 20.000 biztanletik gorako herri bakarra da Mondrago ez daukana trenik, eta gure eskualdia da Gipuzkoan maitxa trenik ez daukan eskualde bakarra gaur egun. Eta horre, komunikazio gaietan bere eragina dauka, eta belaunaldi askok ez dugu ezagutu. Herritarrak jakingura handiarekin gerturatu ziren, batzuk trenaren oroitzapen gutxi haiek berritzeko gogoarekin eta beste batzuk sasoi hartako kontuak ezagutzeko asmoarekin. Bergaran bizitan den Txileko familia bat ere izan zen ibialdian eta guztiek, bertakoek zein kanpokoek adi-adi jarraitu zituzten Otaduiren kontakizunak. Gainera, trenik ez egotea pena sartzen dute hainbatek. Ikusteko nolakoa izan zen nien arrasatekoa, eta orduan Elorriokoa naiz, Elorrion ere zegoen da, hango trasatua eta badakit, baina hemengoa ez, eta gainera ni lan egin hauen umezaintzan eta umezaintza egon zen estazio sarrian. Oso ondo dau, adibidez nire senarra da Berrizkoa eta Berrizen badago Donostia bidea Arantz eta Bilborantz, eta Durangon eta eta gozada bada. Entzuteko eta nola baite gauza berriak ikasteko. Garraio modu da oso sustengarria dela eta alderdi hortatik pena da. Bere momentuan kentzia ez da izergatik onduko zuten, baina gainea ikusten da. Zaintzen zutela bertako zoruak eta ze beti doialde iparraldea, beti toki ainubietatik eta nola baite zoruak eta nekazaritza ez zorratzearen. Zu trena ezautu zauen? Ni ne oso txik izan ditzen ezagertu zen, ez nazak ordetan ni. Eta etxien entzun izen dozu gurasu? Etxien entzun izen dugu bai. Eta zepetzeta jatzuen, antzadan ez Gipuzkoan da Euskalde bakarra gara ez dugu guena trenik, eta ez? Penia hondize, kriston penie, zebesten bizitzak daue trena dauen herrizetan eta.